Kaso, ematen dizkigute hiru datu. A angeluak 40 gradu neurtze ditula, L angeluak 34 gradu, hemen dago L, eta hirugarren datua da triangelu zuzena dela. Orduan, triangelu zuzena hemen dago, ikusten dezuten bezala. Hau, lau aldekoa da, eta triangelu hau ez da zuzena. Orduan, zuzena izateko angelu batek 80 gradu ditu. Zeinek? Bek. Orduan, B 80 gradukoa da, eta datuik jarriko dugu, ja? B 80 gradu. Orain, falta zaigu C. C jakiteko gu badakigu triangelu bat dela, eta triangeluak baldin badira, esan nahi du, hiru angeluen batura 180 gradu. Orduan egin beharko diogu, 180 graduri, kendu behar dizkiogu zenbat? 40 eta 80. Orduan hori zenbat da 180. Kentzen badiot 180, zenbat gelditzen zaizkit? 50 gradu. Orduan ditugu, A dela 40, hori asiati bagenekien, eta C 50 gradu. Orduan, hiruak ata ditugu. Orain, goazen bestak ateatzea. Hemen ikusten badezute C eta J zer dira? Erpinez aurkakoak, horrek esan nahi du biak berdinak direla. Orduan, ja badaukigu J zen baden. J da C bezala, 50. J da 50 gradu. Orain duguna da, urrengo ateratzeko F adibidez egin dezakegu C-rekin. C eta F zer dira? Betegarriak. Edo baita ere, J eta F dira betegarriak. Buelta erdi bat duelako, buelta osoaren erdia. Ikusten dute, erdia eta hemen ere erdia. Orduan, guk hau badakigu zen baden. 50. Orduan, 180 arte zen bada. Ba hemen dugu. 180 jarriko dut. Ken 50 gradu. Eta gelditzen zaizkigu 0, 3, 10. Orduan, badakigu F dela berdin 180 gradu. Urrengoa goazen ateatzera. Bi hauek zer dira? Zuzen paraleloak. Eta bi hauek zuzen paraleloak. Horrek esan nahi du F eta E korrespondenteak direla. Ikusten dezute, hau honekin eta hau honekin. Beraz, F eta E berdin neurtzen dute. Beraz, E berdin 180 gradu. Ja baditugu. Orduan orain falta zaizkigu D eta H. Hauek ere korrespondenteak dira. Hoi nola eta ezakegu? Ba, era ontara. Hau zer da lau aldeko bat? Lau aldekoak zenbat gradu ditu guztira? 360. Orduan egin beharko dugu. 360 graduri kendu F eta E. Zenbat neurtzute bien artean? 180 eta 180, 260. Kenduko diogu, 260. Zenbat gelditzen zaizkigu? 100 gradu bientzako. Orduan, bakoitza zenbat? Zati bi egiten dugu, eta gelditzen zaizkigu 50 gradu. Orduan, H-entzako 50 gradu, eta D-rako 50 gradu. Beste aukera bat ere bat zegoen. Eta nolaz da hori? Basatea, C eta H zer dira? Korrespondenteak. C baldin bada 50, H da ere 50. Hori beste aukera bat zen azkarragoa eta erresagoa egiteko. Bukatzeko zer falta zaigu? L baldin badakigu 34 dela, ikusten ez dutela, bakarrik K. Eta K kalkulatzeko zer egin beharko genuke? Triangelu bat ikusi dela, eta triangelu honetan J eta L badakigu zenbat diran. Batutzen badugu, kalkulatu behar dugu zenbat falta zaigun 180 arte. Orduan, J eta L batuko ditugu. J 50 da, L 34, batutzen baditut, atatzen zaizkigu, 84. Eta zer egin beharko dugu orain? 180-ri, hola jarko dut, 180-ri, kendu 84.
eta gelditzen zaizkigu 6,86. Beraz, honen neurtzen ditu, kak neurtzen ditu 96 gradu.